Kaixo, banator galdera gehiago erantzutera, gaurkoa bikoitza da. Animalia polinizatzaileak arriskuan daude, eta horrela bada, zergatik. Oinarrizko honetik hasiko gara. Polinizatzaileak, loreen ugal organo harretatik emetara polena transferitzen duten animaliak dira, eta landaren ugalketa albidetzen dute. Nola, loretan bilatzen dute haien elikagaia, eta prozesu horretan itxatxita geratzen zaien polena beste lore batzuetan uzten dute gero. Animalia mota asko izan daitezke polinizatzaileak, hegaztiak, intsektuak, eta ugaztun batzuk ere bai. Jendartean, ezagunenak erleak dira. Ezti erlea eta erlasterra zehazki. Sinetxi edo ez, munduan 20.000 erle espezie inguru identifikatu dira orain arte. 20.000. Baina guazen bueltan polinizatzaileetara. Zergatik da hain garrantzitsua haiek egiten dutena. Landare askoren populazioa mantentzea ahalbidetzen dutelako. Hain daztua landare eta polinizatzaile batzuen arteko erlazioa, loreek euren ugal aparatua polinizatzailearen hau aparatura moldatua daukatela. Puzle baten pizak izango balira bezala. Hau gertatzen da, adibidez, kolibriek polinizatzen dituzten landarekin. Kolibrien mokoa bezalako loreak dituzte, luzeska eta estuak. Nekazaritzan ere, paper garrantzitsua dute polinizatzaileek. Gure elikadura bideratzen diren, kultiboen 175%ek behar du animalia horien lana. Bai behintzat, landararen ziklo biologikoaren momenturen batean. Polinizazioaren ostean garatzen dira adibidez, gure eguneroko dietan asko erabiltzen ditugun elikagaiak, tomateak, kalabaza, sagarrak, laranjak, baina ez da kontua hor bukatzen. Faberentzako pentsua egiteko baliatzen diren alfalfa, ilarra eta irustak ere prozesu honen beharra dute ugaltzeko. Hortaz, abeltzaintzak ere, neurri handi batean, animalia polinizatzaileak behar ditu. Buelta gaitezen galdera nagusira. Arriskuen daude polinizatzaileak eta zergatik. Ainhoa Urquijo, Neikerreko baliabide naturalen kontserbazio saileko doktoregaiarekin hitz egingo dugu hori argitzeko. Kaixo Ainhoa. Kaixo Aitor. Ba, galdera honi ari gera erantzuna bilatzen. Arriskuen daude polinizatzaileak? Ba, bai, hala da, Aitor. Egun estimatzen da polinizatzaileen 140 inguru desagertzeko arriskuan egongo litzatekeela eta hau kontularria da, izan ere adituen arabera, frutako espenaren 123%, barazkien 116% eta fruitu lehorren 122% inguru edo murriztuko bailitzateke hauen galeragatik. Eta zergatik daude arriskuan polinizatzaile hauek? Ba, hainbat arrazoi egon daitezke atzean, baina agian mehatxu nagusien artean ikustitzakegu paisaiaren simplifikazioa, ba, landare espezie gutxitara murriztua egoteagatik, lurzoruaren erabileraren aldaketa, urbanizazioagatik, deforestazioagatik, adibidez, eta nekazaritza intentsiboagatik. Ez dira gutxi arrazoiak, eta bueno, ikusita gaia gehien bat giza jarduerak direla arrazoiak, zer egin daiteke hauek kontserbatzeko, batez ere nekazaritza inguru egunetan? Ba, hainbat neurri hartu daitezke. Garrantzitsuenen artean edo badaude laborantzan bertan, lore bandak jartzea, eskaiak edo eta egur elementuak sartzea. Eta baita ere, laborantzatik gertu, ingurunean, landaredi natural edo seminatural orbanak egotea. Gero, laborantza bera erakargarria izan daiteke polinizatzaileentzako, adibidez, leguminosen kasua izan daitekena. Baina egia da, hauek iraupen laburrekoak izaten direla, nekazari egutegira mugatuta egoten direlako. Beraz, apur bat dena kombinatu beharko litzateke. Orduan esan genezake, ba, nekazaritza ingurune hori ere garrantzitsua dela hauen kontserbaziorako, ez da? Bai, hala da. Oso garrantzitsua da euren mugimenduan lagunduko duen paisaia matrize bat izatea. Eta horretarako badaude hainbat egitura, adibidez, korredore ekologikoak edo orban matrize ereduak. Eta lore eskaiak edo lore bandak zehazki zer dira eta zertarako lagundu dezakete? Ba, lore bandak badira, izenak esaten duen bezala, lore bandak. Hau laborantzetan sartzen dira, askotan laborantza espeziak lerrokatuta egoten dira, eta lore bandak lerro horietan tartekatuta jartzen dira, ba, intsektuak erakarri ahal izateko. Eta eskaiak izaten dira, laborantzen ertzetan egoten diren landaredi normalean, landaredi naturala izaten da, baina bueno, artifiziala ere izan daiteke. Eta beraien funtzioa da hori, intsektuak erakartzea, apur bat babeslekuak eskaintzea eta apur bat naturalizatzea. Entzun duzue, polinizatzaileak arriskuan daude, eta beraz, gure elikadura eta ekosistemak ere bai. Izan ere, gure ongizatea oso lotuta dago ekosistemetako beste espezien arteko orekarekin. Orain bi aldiz pentsatuko duzue intsektu bat akatu horretik, ezta? Urren arte...